Kaixo, naiz Leonor. Eta nire, no? Gaur hitz egingo dugu gure telesail gogokoenei buruz. Hasiko gara. Stranger Things zientzia fikziozko zei estatu batu harra da. Hawkins herrian ume bat desagertu ondoren, gero eta gauza arraroagoak gertatzen hasten dira. Eta bere ume horren inguruko pertsona guztiak horretan inplikatuta daude. Eta hori da. Eta momentuz, bi temporada daude, eta esaten dute urtearen amaierarako edo urrengo urtearen hasierarako temporada berri bat aterako dela. Eta Netflixen ikus daiteke. Ba, orain Riverdale. Hilda zegoen mutil baten gorpua aurkitzen dute, eta horren ostean, ba, herritar guztien sekretu ilunak destapatzen hasten dira. CW bikoitzan ikusi behar da. Eta... Edo Movistar Plus. Edo Movistar Plus. Eta momentuz, bi denboraldi ditu, 25 atalekin, baina urriaren amarrean, hirugarrena argitaratuko da. Hirugarren seria The End of the Fucking World da. Pues, mutil bat da, eta uste duena, psikopata dela. Eta neska bat ezagutzen du mundu guztia da gorrotatzen duena. Eta ez bat ez bestea dira soriontsuak, eta orduan bidai zirraragarri bat azten dute, baina gauzak ez doaz pentsatzen zuten moduan. Momentuz, denboraldi bat dago Netflixen, baina uste dugu beste bat egon behar dela ziur ze gauzak ez daude harri, esen ondo maitzen. Ez. Orain Teen Wolfi buruz hitz egingo dugu. Ba, mutiko bat, ahi amasi urtekoa, gizonotzu baten agikada jasotzen du. Eta horren ostean bere bizitza ez da, osea, guztiz aldatzen da, eta ez onerako. Zei... Denboraldi da. Denboraldi daude. Eunatal. Eta... Amaituta dago, ja. Bosgarren seria, La Casa de Papel da. Gizon batik, delitu gile talde bat osatzen du. Ba, diruaren fabrika atrakatzeko. Asmoz. Eta momentuz bi denboraldi daude eta 15 atal. Eta esaten dute urrengo urtea, bueno, urrengo urtean grabatzen hasiko direla 3. atal. Azken telesaioa Merli da. Merli batxilergoko filosofia irakasle bat da. Eta orduan serian azaltzen da ba zer gertatzen zaion bere bizitzan eta ere bai ba haien ikasleen bizitza. Eta zira katalana da, baina arrakasta handia izan duenez, ba ere bai euskerara edo gaztelerara pasatu dute. Hiru denboraldi daude eta amaitu da, ziur. Eskerrik asko hainbeste txapa aguantatzagaitik, on aldu bazarete, eta bueno... Agur eta eskerrik asko ikusten.